Aldiz, esan dizut zapatilek jantzita ez igotzeko ohe gainera. Baina ma... Zer dara mazu jantzita? Azkeneko aldia da Marvel pelikulak ikusten dituzula ohera joan aurretik. Sekretua dauka gordeta, lagunekin batera, arkaderen boterak ezagutuko ditu. Bauera, ikusiko duzu, nondik datorren, ezatzen gainbera, goan oreka, erronka berriak. Ezatzen gainbera, goan oreka, erronka berriak. Lagunekin batera, arkaderen boterak ezagutuko ditu. Power up! Eta? Zer? Jongo zara? Ala ez? Nora? Nola Nora? Kurtzo bukarako galara Nora ba? Gala. Bai? Ez horrekizu? Kurtzo bukatzean guztiok dantzatzen dugu, liburuak elebetatik botatzen ditugu, eta benetako maitasuna aurkitzen dugu. Ai, benetako maitasuna, atze garaiak. Josu, 16 urte bakarrik dauzkazu. Aurre eskolan emandako lehen musu hori baitzela maitasuna, Disneyk edulkoratu gabean. Uste dut aitzaki bat bakarrik dela, euria egiten bitartean, lehiotik begiratzeko eta Kezazpiren ilargia entzuten den bitartean. Bai, badakit. Ez genuen aurrekulturiko bestiarentzat, oseta dagoena. Benetan, zaharrentzako musika. Venga, ezin duzu galdu. Dantzaldia, urduritasuna, soinekoa. Mikronasean berotutako buffet librea. Jozu, horrela duzu lagun, barkatu, soineko eraman beharra daukat. Bero, ez daki. Zerbait gehiago edo... Gutxiago. Bueno, gainera ez daukat norekin, Juan. Pero ni momentuz neure buruarekin doa. Benetako erregina bezala. Bueno, edo taldean joan gaitezke, edo 40 urterekin bikotekiderik ez badaukagu elkarrekin joan gaitezke. 10 urterekin, Josu. Dantzaldia 16 urte ditugunean Dora. Orduan, hobeto taldean. 3 arima rebelde sistemaren aurka. JK! Gala kendu arte! JK! Gala kendu arte! Benetan joan nahi duzu, Josu. Bai, noski. Institutoko guaiak biharko pringatuak izango dira. Gure eguna da, zentzu ironikoan, noski. Ezu, ironia aipatu duzunez, ez litzateke divertigarri izango zentzu ironikoan. Zu, Tani... Aupi, Kaixo nahi. zerbait eten dut. Ez, ba, harinen izketan... Ikasturte bukaerako garari buruz. Eta enpoioiek eramango duten pinta. Esan nahi dut, eguna guai dago. Gero dago bikotekidea topatzearena. Zer da gertatzen? Ba, edo interkambiok ikasleak berriro ere kakahuetak jamitu edo zute zibulakora bat. Nik ez dut sirenarik entzuten. Ba, kakahuet intoxikazioa. Ba, posgarren aldia da, ja. Alergikoa izateaz gain, igual ez taskarren ere. Ez dut uste hori denik.
makillajizpile bat dauka purpurinarekin eta erantzekin. Berria da. Edo etorkizunetik dator adimen artifizialak mundua menderatu duela kontatzeko. Eta zintzilik daraman hori, Game Girl kontsolaren bertsio txikia da? Wow, oso fuerte izan da. Ze, lehen begirada maite minduta, ala? Bueno, hobeto esan da mundu berdinetik gatozela. Ai, berandu noa. Nahi baduzu. Ez eta beharrezkoa, gaina norbaitek erakutsi behar dio institutua berriari, ez? Venga, agur, agur, agur! Ez da laten, bere hiletara helduko da berandu. Zer, lortu duzu Metal Solidera jolastea edo oraindik ari zara borroketan menuarekin? Metal Gear. Eta inbeste gustatzen zaizkizun joku botoi zapaltzai horiek, baina aura gehiago du. Hemen, jokuak ez dizu irabasteko eskatzen. Erronkak jartzen dizkizu. Ze intentsua. Helduko dizut eskutik tutoriala zeharkatzeko. Badakizu zer den zure belaunaldiaren arazoa? Zaitasuna errespetu faltarekin nahasten duzuela. Dena nahi duzue, eskuragarri, koloretxo. Bueno, baina hitz egin dezakegu gauza garrantzitsuei buruz, Ni nola bihurtu superheroia. Lehenengo eguna. Bai, noski, orduan has gaitezen garrantzitsuenarekin. Hegaldi supersonikoa. Ez. Abiadura konstantea. Ez. Altzairuzko zauri ezintasuna. Ez. Bururik altxagabe ikastea. Erantzun zuzena! Bingo! Winner! You win! Tutorial time! Ongi etorri superheroi ehunta batera. Ondo, zer esan nahi du superheroi izateak? Kenaik orain ez dizue balioko, debekatuta pasatzea. Harrigarria? Hitz egiten eta ibiltzen batera dakiztuta. Ezagutzen dugu elkar? Ez. Eta horrek horrela jarraitzea gustuko litzaidake? Begira, ez dakit nondik atera zaren, baina hemen ez duzu inortzun dituko pintzoriekin. Hemen atentzio deitzeko bazaudezu. Markako arropen azpien ezkutatutako intxeguritate horiekin. Utzien beste pentsatzeari. Ematen du ke pixkat ateratzen ari zaizuela belarrietatik. Progress victory. Etzen beharrezkoa baina eskerrik asko. Ez da zer gertatzen. Gorroto ditut arroputzak. Ja. Baina Maitek mid-level bossen antza du. Bizi puntu asko, zero estrategia. Jokatzea gustatzen zaizu? Bideojokoetara? Bai? Gehiagita dana, nire notak ikusita. Zuri? Bueno, esan daiteke arkade batean jaio nintzela. Niri txupeta eman beharrean joystick bat ematen zidaten. Baina, beno, zer da, kontsolen kluba, ala? Kontsolen klubaren lehenengo araua da, ez dela kontsolen kluba hitz egiten. Eta kontsolen klubaren bigarren araua da, ez dela kontsolen kluba hitz egiten. Brutala izango litzateke, ezta? Gustatzen zaizkizu JRPG-ak? Dilema existentzialista badute bakarrik. Horixe da. Call of War? 46. maila, zu? 45. Baina pistola premiuma daukat, protoiena. Akuaturuz plaza mabi? Horixe bera? Ze inbidia! Jangoike potoloa. Fusilatzeko historian daude. Alde batera utzi gaituzte. Bigarren jokalaria gara eta ez diguten mandorik eman. Ze, bere hitz egiteko modu etxaskorra da. Aizu, itxarontzeran antzaude ezta? Ze itxaron zerren da? Ez? Zer? Botere klase honi, erronka honi. Hegaldi, borroka, sentimendu mota honi aurre egitea erabakitzen duzunean. Serio jartzen zarenean eta honi guztiari aurre egitea erabakitzen duzunean, leku bakarra dago joateko. Dreamlocken jokoak. Guk izan ezik, inorrez da gai horrelako esperientzia bat sortzeko. Inork ere, guk izan ezik ez baita gai horrelako jokoak sortzeko. Orain zure ametsekin jokatzen duzu? Dreamlock berria. Erreserbatu orain.
Nahi dut! Nori tokatzen zaio.